Kaixo, Mikel. Apa, ongi etorri, Mikel. Eskerrik asko, ongi ere, bai. Pozik, ona tortzea, eta ongi. Bai, eta pozik, Sanferminak ere gero eta gertuago ikusten direlako. Zuretzat zer dira Sanferminak, Mikel? Zagin, nafar guztientzat bezala, nik uste dut pixat gure urtea markatze duten festak dira, ez? Azkenean, guretzako esan genezake hau da Sanferminetan hasten dela. Ze Sanferminak ez dira bakarrik, festa egun horiek, baizik eta gerokoa eta batez ere lehenengoa, ez? Nik esango nuke ekaina oso hilabete polita dela Iruñean, Sanferminak daudelako, giro berezia dago kalean, udaberria iristen da, temperatura ona, eta asko disfrutatzen ditugu, ez? Eta urte osoan zehar, gure eskailerak eta gure gozak egite ditugu, eta bai, urtea markatzen du, eta gero Sanferminetan, eske Sanferminetan dagoen giroa bizi behar da zerrein jakiteko. Dotore, Mikel? Hemen zuta zure lagunak, Uztailaren 6an da hau, txupinatzuan, eta bai, daude kadriako guztiak, eta urtero jartzen gara gainera toki horretan, eta bai. Ja urte asko dira azkeneko Sanferminak zirenetik, 2019 urtean, eta ja gogo zaude. Sumatzen da? Une hauetan dagoeneko badatu zela Sanferminak? Bai, sumatzen da, eta batez ere sumatzen da nola dagoen jendea. Bai? Aurreko asteburuan txantrako jaiak ziren, eta sumatu egin da asteburu honetan zer nolako gogoak dituen jendeak, festa egiteko. Eta urtengoak bereziak izango dira zalantzarik gabe. Bi urte Sanferminik gabe egon ondoren, horrek ere eragina izango du, noski? Bai, noski, eragina izango du, ez dakit ze giro egongo den, ez dakit kanpoko jendea etorriko den, badakigu Sanferminaetan askotan giriak eta aipatzen direla. Azkeneko urteetan nik uste dut etxeko gehiago zegoela eta Euskal Herriko gehiago eta inguruko jende gehiago kanpotarrak baino, eta urten ez dakit ze giro egongo den, baina argi dagoena da jendea gogoz hartuko dituela. Bereziki, 6 eta 7, ez, guretzako bintzat, horiek dira bi egun, Sanferminetako bi egun honenak, besteak oso desberdinak dira, beste modu lasaiago batean agian hartzen ditugu, baina 6 eta 7 iruindar on batentzat ezinbestekoak dira. Gogorrasten zarete eta gero eutsi egiten da, ezta? Nola bait? Bai, oso gogorrasten gara, gero ja adinen aurrera joan ala ere pixkat lasaitu egiten gara, batez ere gaueko festa alde batera uzten dugulako, baina bai, 6 txupinazioa da, egun osoa, eta gero 7 badakigu, goitzak bede modu hartzen du, ez? Gu behintzak goizetan gosaria egiten dugu, orduan 6an goiz batea ohera komeni, eta bai, normalean gosaria, pilota partia egoten da goizean, lauterdiko finala izaten da, giro oso polita labriten, eta gero jo bakoitzak egiten du nahi duena. Batzuk zezenetara, bermuta luzatu, festa, nahi duena. Zer dute Sanferminek hain bereziak izateko, Mikel? Niretzako bereziak dira, ze edozein batetik jende guztiarentzako festak direlako, hau da, aurrak badituzu, heldua bazara, lasaitasuna gustatzen baitzaizu, edo bestela festa, denetarik daukazu nahi duzun tokian eta nahi duzun orduan, eta bigarrena hori da, nahi duzun tokian eta nahi duzun orduan, eta gutxien espero duzun tokian, festa sortzen dela edo festa giroa dagoela. Txaranga bat errepente aurkitze duzu kalean, eta nik uste dut oso festa inklusiboa dela. Edo nor parte hartu aldu, naiz eta kanpotarra izanik, taberna batera joan, jendea ezagutze duzu, eta agian handik ordu batera beste batzuen ezagutzen ez zenituen batzuen peinan zaude, trago batzuk hartzen, eta nik uste dut nafarrak ere, egia da pixka totza garela batzuta, baina Sanferminetan nahiko beroak. Gaur maiatzak 5 da, 2 eskailera baino ez dira geratzen, gaurkoa eta hurrengoa, ekainekoa, gaurko eguna ospatzeko ohiturarik baduzu ezuek? Bai, eskailera oso famatua da, eta batez ere peina inguruan dabiltzan jendearentzat, eskailera ospatu egiten da. Gu normalean, kuadrilla meintza saiatzen gara errespetatzen, baina egia batzutan zaila dela. Hau da, gaur osteguna da, eta gaur agian egin dugu afaria, badakit orain esartu baino antolatzen zeudela lagunak zera falduko genuen, baina batzutan, egutegian gatik eta zaila da, ez, urtarrilaren bata saiatzen gara, baina gau zarrean jorga egiten baduzu zailago da, eta segun eta, nola tokatzen den, astelehen bada beti da zailagoa, agian asteburuan kanpoan egon zarelako, eta baina saiatzen gara zerbait egiten bai. Eta urrengo eskaileran ekainaren 6an, okerrezpa gaude, zuek katxopoa prestatzen duzu, Hauek dira gure katxopo famatuak, bai. Zer da katxopoa, zaldi duzu, fileteak, edo euskaraz ezakit oso ongi nola esaten den, barruan sartzen duzu nahi duzuna, normalean gazta, piperra sartu aldituzu. Normalean gazta eta urdai azpikoa bakarrik sartzea, eta jartzitu filete desberdinak olako filete handi bat egiteko, berokin itxasi egiten dira, eta gero nik ikusten dituzu ez. Oso handiak dira eta oso gozoak. Izugarria da, Oso izugarria, oso handia da, bai.
Eta garbia, ezta? Hori... Bueno, astean behin, hilabetean behin jateko behintzat ongi. Gero gimnasiora joan behar dugu, erretzera, baina... Entzierroa korritu, ezta? Bai. Mikel, zu atzera joan ezkero San Ferminetan, ze une dira zuretzat bereziak, ze momentu izan dira gogoangarriak? Niri bizitzan zehar? Bai. Netzako pilotari lotuta noski San Ferminetan jokatu alizatean, netzako kasi txapela bat, baino gehiago izan da, hango torneoa. Uztailaren 7ko goiza oso berezia da, Nafar bezala, Iruindar bezala eta pilotari bezala ere, han jokatu alizatea eta giro hori bizitzea oso desberdina delako. Urtean zehar gertatzen edozein tokitan dagoen giroa oso desberdina da. Eta gero, hoberen netzako garrantzitsuena izan da, beti lagun artean egon naizela, ez? Kuadrilla berdin dio kanpora batzuk bizitzen egon, beste batzuk bere bizitza izan, uztailaren 6an denok elkartzen gara gozaltzera eta egun horretaz disfrutatzera. Eta uztailaren 6 guztiak esango nuke bereziak izan direla. San Ferminetako torneoa aipatu duzu, zuretzat berezia da torneo hori zentzu askotan, ezta? Bai, txarrean eta honean ere, bai. Txarrean bereziki lesioa izan zenuen, lesio hori dela eta utzi behar izan zenuen pilota, eta hori izan zen San Fermineko torneoan. Bai, gaina kurioso da, ni urte askotan, ni behintzat netzako garrantzia zuen torneo hori jokatzeak, ez? Eta ez nuen lortzen, torneoa jokatzea, ze beste pilotari hon batzuk zeuden enpresan, eta bar. Eta jokatzea lortu nuen lehenengo urtean, partida honetan egin zuzen ere, 7. tartoan, pilota bat sartu zitzaidan ezker eskuan, eta mina handia hartu nuen. Ez nekien oso larria izango zenik edo ez. Eta azkenean, lesio horrengatik erretiratu behar izan nintzen, handik 2 urtera, egun berean, toki berean, egun honetan, uztailaren 7an, goizean, Labriten, eta naiz eta hau egun tristeagian izan, netzako oso pozgarri izan zen. Labriten egon nintzen, lagunekin, familiakin, eta egun polita. 2014ko uztailaren 8an izan zenuen lesioa, eta 2016ko uztailaren 7an egin zizuten omenaldia. Ze ederra, ze momentuak, Bai, oso hunkigarriak. Buruan nuen, banekien 26 urterekin goizela, erretiratzeko, baina disfrutatu nahi nuen momentua, eta egia esango dizut oso hunkitutan nengoela, baina zentzu honean. Disfrutatu egin nuen. Eta horretaz behintzat oso pozik nago.